Euskalgintza ez dago pozik Iruñeko aurre eskolen egungo eskaintzarekin. Euskarazko murgiltze eredua eskaintzen duen zentro bakarra dago hiriburuan eta beste auzo batzuetan eredu misto bat ezarria duten arren, eskaintza oso eskasa dela uste dute euskararen alorrean lan egiten duten eragileek. Hori salatzeko agerraldia egin dute gaur Iruñeko Euskalgintza plataforma osatzen duten eragileek Laba elkartea. Pedro Sánchezek adierazi du trafiko eskumena Nafarroaren esku nola utzi aztertuko duela Espainiako gobernuak. Diputatuen Kongresuko kontrolerako saioan eta EH Bilduren galderari erantzunez atzo bere gobernu bozeramaile Pilar Alegriak esandakoa berretsi du Espainiako gobernuko presidenteak. Auzitegien erabakiak gora bera emandako hitza beteko duela Madrilek alegia. Frantziako laborantza sailoia hastear dela laborarien kexua arintzeko iragarpenak egin ditu Gabriel Attal Frantziako lehen ministroak. Uda aurretik lege proiektu bat onduko dutela esan du, besteak beste laborarien gutxieneko lansaria bermatzeko eta egalim legearen neurriak indartzeko. Pestiziden heina neurtzeko adierazleari buruz ere aldaketak izango direla iragarri du eta etxaldetan atzerriko langileak hartzeko erraztasunak emango dituztela esan du. Hilaren 6an argitara atera zuten Espainiako Auzitegi Goreneko zigor aretoko fiskalen batzarrak Carles Puigdemont, Kataluniako Generalitateko presidente ohia ikertzeko eskatu zuela terrorismoa leporatuta. Egun horretan ez zituzten jakinarazi erabaki horren arrazoi zehatzak, naiz eta adierazi zuten nahikoa zantzu zeudela hori egozteko. Azkenean, gaur plazaratu dituzte Espainiako zenbait hedabidek. Goreneko fiskalek uste dute tsunami demokratikoa talde antolatu bat zela, izaera terroristakoa eta Puigdemont horren erabateko buruzagia izan zela. Horretan oinarritu dira hortaz, Kataluniako Generalitateko presidente ohiaren kontrako ikerketa exigitzeko, uste baitute ez dagoela zalantzarik tsunami auzian ikertzen ari diren gertakariek bat egiten dutela terrorismo delituarekin. Ona gaurko efemeridea, gaurko egunez duela 59 urte erail zuten Malcolm Isa. Bilera batean hizlari moduan ari zela egin zioten tiro. Malcolm Little jaiotzez esklabotza aurreko bere arbaso afrikarren abizen ezezaguna irudikatzeko ipini zuen Isa deitura modura. Beltzen eskubideen aldeko borrokaren ekintzaile erradikala izan zen. Hainbat pertsonek tirokatuta hil zuten. Berea da ondorengo esaldia. Komunikabideekiko ez bazabiltza zur, zapaltzailea maitaraziko dizute eta zapaldua gorrotarazi. Say a great man because it was a black man who fought for liberation, for the liberation of black people. Ladies and gentlemen, Malcolm X. Everybody seems to be preaching revolution. Though no one ever seems to show appreciation to that man over there who brought about a new generation. Yeah, to that man who brought about a new black nation. Do you remember Malcolm? Do you remember him, Malcolm? Yeah, brother Malcolm. Don't you know he was a great man? Oh yeah. Gabon deitzuela, hiriko auzo guztietako haur eskoletan euskarazko murgiltze eredua izatea du helburu Iruñeko Euskalgintzak. Horretarako hainbat alderdirekin bildu dira eta udaberrian zenbait mobilizazio izango direla aurreratu dute. Iruñeko Euskalgintzak euskarazko aurreskolak auzo guztietan egon behar direla eskatu du. Hizkuntza gutxituak bizi berritzeko adituek dioten bezala modu bakarra da murgiltze eredua.
Murgiltze sistemari buruz egin diren ikerketek argi erakusten dute hizkuntza gutxituan murgilduta egoteak ikasleen elebitasuna edo eleaniztasuna bermatzen duela. Euskararen ezagutza unibertsalizatuko duen hezkuntza sisteman sinisten dute, eta aldeko legeak egiten diren lekuetan nabaria izan da hazkundea. Euskalgintza taldea, Iruñeko udaleko alderdi politiko batzuekin bildu dira azkeneko hilabetetan, euskarazko haurreskolen gaiaz mintzatzeko. EH Bildu, PSN, Geroa Bai eta Zurekin Nafarroa alderdiekin hitz egin dute, gobernuan egon aurretik. 3 auzo proposatu dizkiete, Mendillorri, Arrosadia eta Donibane. Alderdi politikoen jarrera irekia izan dela azpimarratu dute, baina orain gobernuan daudela, hurrengo ikasturtean aldaketarik egongo ez dela adierazi dute. Guretzat ez dira berri onak. Hala ere, Asironek ondokoa esan du. Legealdirako helburua izango da Iruñeko edozein auzotan haurrak euskaraz ikasteko aukera edukitzea. Adierazpenok itxaropena ekartzen dute, baina ez du jarraituko ditugu mugimendu guztiak. Murgiltze eredu arrakastatsuen oinarri komunitate konprometitua denez, datorren udaberrian mobilizazioekin jarraituko dutela iragarri dute. Prentsaurrekoa amaitu dute euskaltzale guztiei dei egiten deialdiekin adi egon daitezen. Eusko Jaurlaritzak sektore publikoan euskararen erabilera normalizatzeko dekretu berri bat ondu du. Atzo Gobernu Kontseiluan onartzekoak ziren, baina bertan behera geratu zenez atzeratu egin zen onespena. Baina prest dago behin betiko testua eta ezagunak dira haren gako nagusiak. Dekretuaren azken bertsioa baloratu du Euskal Kontseiluak eta argi utzi du ez dela euskararen normalizazioak behar duen dekretua. Atzo Euskalgintzaren Kontseiluaren erreakzio aldu zen eta gaur beste hainbat eragilek hartu dute hitza. Udalerri Euskaldunen Mankomunitate UEMak esaterako uste du dekretuak ez duela administrazioa behin betiko euskalduntzeko neurririk ekarriko. Hala ere, testuak ekarreko dituen berritasunetan alde onak ere ikusi ditu UEMak. Dekretuaren aplikazio eremua sektore publiko osora zabaltzea esaterako egokitzat jo dute. Orain Gipuzkoarantz egingo dugu, Udane Arbeo lankidearekin bat egiteko, Donostian baita. Gipuzkoako diputatuen kontseiluak 500.000 euroko ekarpen ekonomikoa onartu du Errenterian dagoen Badalab hizkuntza berrikuntza laborategiaren jarduera babesteko. Konta iguzu Udane, xehetasun gehiago. Gipuzkoako Aldundiak Badalab laborategiari 1,5 milioi erdiko ekarpena egintea erabaki duela adierazi du Irune Berasaluz Aldundiko bozeramaileak. Badalab Aldundiak euskararen biziberritzan inplikatutako sektoreekin sustatutako partaidetza prozesuaren emaitza da. Erronka prozesu horretan berrikuntza sortzeko beharrezko neurriak eta oinarriak aurkitzeko helburuarekin. 2022an inauguratu zuten Badalab laborategi hau eta zuzendaria Goiatz Oiartzabal dugu. Entzun dezagun zertan datzan Badalab laborategia. Badalab etorkizunarekin zen barruan kokatzen den erreferentzizko zentro bada eta gure helburu nagusia da etorkizunan euskara erabiliko dela bermatzea. Hortarako 3 ardatz nagusi jorratzen ditugu, batetik espekulazioarena edo etorkizuneko ikuspegiarena gazteen bitartez eta gero gizarte ezaugarritzen duten aniztasuna eta digitalidadearen bitartez.
Bada, 2023 amaieran ontzi batek Portugalgo uretan galdutako zamatik sortutako hondaki mikroplastikoak kezka sortu zuen Euskal kostaldera helduko zirelakoan peiet bolatxoak. Jaurlaritzak itsasertza larrialdi plana aktibatu zuen, baina badirudi ontzi hartako plastikorik ez dela gertu gure kostaldean. Ez da lau udane? Eusko Jaurlaritzak itsasertzaren kutsadurari aurre egiteko EAEko larrialdi plana itsasertza izenekoa desaktibatu du. Euskal kostaldean Portugaldik iritsitako pelet bolatxoak plastikozko mikroplastiko bolatxoak ez direla iritsi egiaztatu ondoren gogoratu behar dugu planaren alerta fasea joan den urtarrilaren 9 abiatu zela eta aktibatu zela itsas kutsaduraren balizko gertaera bati erantzuteko, izan ere Portugalgo uretan ontzi batetik milaka tona plastiko pelet erori ziren, baina esan bezala Jaurlaritzak ziurtatu ez dela halako plastikorik Euskal kostaldera iritsi. Gai aldatuz, Donostian Bretxako emakidaren iraungipena deklaratzeko prozesua hasi berri du udalak. Subsidiarioki hartuko ditu bere gain Arandegi inguruko urbanizazio obrak. Konta iguzu dane. Donostiako udalak adierazi du gobernu batzordaren ostean Berretxako merkatua ustiatzeko eta kudeatzeko emakida kontratua suntziarazteko espedienteari hasiera emateko erabakia hartu duela. Emakida ebazteko eta Baika Merkados SL-ren kudeaketa amaitzeko legezko dituen mekanismoak aktibatuz. Eneko Goia Donostiako alkateak adierazi du gobernua osatzen duten PS eta EAJak hartu dutela erabaki hau, baina EH Bildu oposizioarekin batera. Gaur erabaki bat hartu dugu, Bretxaren inguruko erabakia, kontratuaren erresoluzioari hasiera ematea. Esan beharra daukat, erabaki hau, noski gobernu batzordeak osatzen dugun taldeek adostutako erabakia deda, baino baita ere, oposizioko talde nagusiarekin elkarbanatu den erabakia deda eta adostu den erabakia deda, hau da EH Bildurekin. Donostiako metroaren lanetan mugarria esarri dute erdialdearen azpiko tunelaren 2 muturrak lotuta. Iñaki Arriola garraio sailburua eta Eneko Goia Donostiako alkateak izan dira besteak beste unearen lekuko. Ekialdiaren eta mendebaldearen arteko trenbide komunikazioa ebazten du tren maiztasun gehiagorekin eta zerbitzu hobearekin, Zumaia eta Hendaia artean. Gainera, Donostiako auzoak lotuko ditugu eta Amaran lurralazaleko trenbideak ezabatuko ditugu une horiek hain beharrezkoak diren beste gauzetara bideratzeko. Donosti aldeko metroarekin, Loiolako herriberetan eraikiko dugun trukagunearekin eta Atotxako geltoki berriarekin batera, Gipuzkoako mugikortasunean benetako iraultza lortuko du. Etxebizitza auziari helduz Eusko Jaurlaritzak tentsio handiko eremuak izendatzeko irizpideak malgutu ditu eta horri esker Donostia, Bilbo eta Gasteiz osorik izendatu ahalko dira etxebizitzaren merkatua zorrotzago arautzeko eremu. Hau da, zona tentsionatua izendatzerakoan hiria bere osotasunean hartu zezate da, eta ada izatea berri ona da. Zergaitik, pentsatzen degudako ezberdintasunak egitea edo auzoen arteko ezberdintasunak egiteak arrisku bat zekarre da. Eta aurreko batean aipatu nun Martuteneren kasua. Gertatu zitekedako, kanpo gelditzen ziren zonalde horiek adako kontagio efektu bat izatea. Abiadura handiko trenari dagokionez, adi azken berriei.
Ia 2 hamarkada daramate abiadura handiko trenaren obraren kudeaketarekin. Gaur-gaurkoz gainegituraren zatirik handiena eginda dago, baina geratzen dira adar garrantzitsuak. Bereziki Bergarako lutunean eta hiriburuetako sarrera eta geltokietan. Biak izango ditu alboetan, 1000 edotan 1100 etxe inguru egingo direla aurreikusten da. Proiektua gauzatzeko ordea ez dute zehaztu eperik. Geltoki gainekoaren xehetasunak dira horiek, baina lurrazpiko geltokia bera noiz egingo dute. Bada ezin jakin, abandoko geltokiak berak ere ez baitu egiteko eta bukatzeko eperik. Prozesua aurrera doa Madrilen. Informazio azterlana behin betiko onetsi baita eta ura idazteko lanak ere lizitaziora atera eta esleitu baitira. Iñaki Arriola Jaurlaritzako garraio sailburuak azkeneko zesan zuen Bilbon abiadura handiko trena sartzeko 6 kilometroko tunela erekitzeko lanean hasiko direla. Bilbon abiadura handiko trena sartzeko 6 kilometroko tunela eraikitzeko lanean hasiko gara. Denboraleari begira, abisu horia ezarriko dute ostegun eta ostiralean Gipuzkoa, Bizkaia eta Araban. Ikusi. Gaizera bat aldatuz, First Lego League Euskadi programaren 15. edizioak markak hautsi ditu. Aurten 2858 ikasle aritu dira ekimenean. First Lego League Euskadiko 6 eta 16 urte bitarteko gazteen hezkuntza programa da. Aurten 15. aldia da txapelketa hau egiten dena. Martxoak 2 izango du lekua. Bilbon, Donostian, Arrasaten eta lehen aldiz Gasteizen burutuko da. Guztiak ordu eta egun berean. Innobazk ekitaldiaren antolatzaileeko zuzendariak adierazi duen bezala, ikasleen artean bokazio zientifiko eta teknologikoak sustatzea da helburua. Ekimen honen helburua 6 eta 16 urte bitarteko ikasleen artean zientziarekiko eta teknologiarekiko interesa piztea da. Ekimen horrek, zalantzarik gabe, hezkuntza, berrikuntza, STEAM bokazioak eta ezagutza berriak bultzatu ditu. Txapelketa bada, egia da, baina lehia ez da nagusi txapelketa horretan, lankidetza da. Elkarrekin lagunduaz gauzak bestei eta gizartea laguntzeko proiektuak egitean datza. Hori da, azken batean, First Lego Ligaren muina. Innobazk elkarteak Deustuko Unibertsitatearekin, Mondragon Unibertsitatearekin eta Euskal Herriko Unibertsitatearekin egiten du lan proiektu honetan. Masterpiece izan da aurten planteatu duten erronka. Parte hartzen duten ikastetxe guztiek teknologia eta sormenaren bidez sortutako proiektuak aurkeztuko dituzte. Zailkatzen diren taldeak Espainiako finalera joango dira martxoak 16an Alicantera. Txapelketarekin bukatzeko nazioarteko finala apirilaren 17tik 20 izango da Estatu Batuetan, Houstonen. Emakumeak zientzian egitasmoak 8. aldia izan du hilabeteotan, izan ere otsailaren 11an neska eta emakume zientzialarien nazioarteko eguna ospatu zen. Egitasmoaz eta emakumeek zientzietan duten egoera hitz egiteko pantailaren beste aldean dugu Olatz Arbelaitz Gallego emakumeak zientzian ekimeneko koordinazio taldeko kidea. Kaixo Olatz. Kaixo, arratsaldean. Otsailaren 8tik 16an neska eta emakume zientzialarien nazioarteko eguna aste bihurtu zenuten emakumeak zientzian proiektuan. Bertan, besteak beste, esperimentu tailerrak, jokoak, antzeslanak, mahai-inguruak, erakusketak eta film proiekzioak egin zenituzten. Nolako balorazioa egin duzue ekimenarekiko? Bueno, balorazioa erabat positiboa da, ez? Nik esango nuke, aurten sekula baino jende gehiagori iritsi zaiola gure, edo iritsi zaizkiola gure ekintzak, ez? Alde batetik, lehenengo aldiz
iritsi gea Arabara, ez? Horrela erkidegoko 3 probintzietara iritsiz, eta beste aldetik, adibidez, 3 erakusketa kudeatu ditugu, eta hoietako bat egon da Garbera zentro komertzialean, beraz, ziur nago sekula baino jende gehiagok izan duela gure berri. Horretaz gain, antolatu ditugun ekintzetan jaso dugun feedbacka izugarri positiboa izan da, bai bolondrez bezala aritu direnen aldetik, eta baita ere, arkintzaiek kontsumitu edo parte hartu dutenen aldetik, ez? Beraz, esango nuke, lana badela, baina ekimena izugarri positiboa izan dela aurtengoan ere. Lan izugarria egon behar da atzetik, nondik dator, baina emakumeak zientzian ekimena nola sortu zen? Bueno, egia esan, ni ez neon sorrera hartan, esango genuke, 2015ko abenduan izendatu zen otsailaren 11 neska eta emakume zientzialarien nazioarteko eguna, 2016an izan zen lehenengoa, eta 2017an dagoeneko antolatu zen emakumeak zientzian ekimen hau. Hemen Donostian inguruan zeuden zentro teknologiko edo zientzia zentro batzutako ikerlariak batu ziren, eta pentsatu zuten egun horren inguruan ere hemen zerbait egin beharra zeola, eta hortan hasi zian. Pentsa, gutxi batzuk hasi zian, esango nuke 5 zentro edo, 2021an 11 zentro geunden antolakuntza taldean, eta aurtengoan 32 zentro egon geha ekarpenak egiten horrez, beraz, taldea handitzen joan da. 5 zentrotatik 32ra pasa zarete orduan, zientzialarien eta ikerlarien borondatez abiaztu zen egitasmoa hasieratik, baina zein helbururekin? Bueno, helburua ez da bakarra, hainbat helburu ditu. Alde batetikan, helburuetako bat bada, gizarteari edo jendarteari erakustea zientzia badela emakumeen kontua, eta orduan pixka bisibilizatzea emakumeak egiten duten zientzia, eta baita ere, zientzian ari diren emakume horiei aitortza bat egitea, horrek ere, gaztetxoengan edukiko duen eragina pentsatuz alde batetik. Baina emakumeak zientzianen beste ikuspuntu garrantzitsu bat bada ere, zientziaren mundua emakumeontzat bizigarriago egitea edo, eta hori ere ez dugu ahaztu behar, eta beti horren inguruan ere antolatzen dira ekimenak eta lantzen da ikuspuntu hori. Oztopota topiko zinguratutako bidea da emakume zientzialariena? Nik esango nuke, zenbakiek argi adierazten dutela baietz. Izan ere, badaude zientzia esparru batzuk, esango nukeela kopuru absolutuetan, feminizatuak daudenak, esango nuke biosanitarioak eta antzekoak direnak, kopuru absolututan emakumezkoak askozaz gehiago dira, bertan lanean aritzen direnak gizonezkoak baino. Baina, egiten baldin badago pixka bat aurrera ibilbidean, eta baldin bagoaz aginte postuetara, talde buruetara, edo lidergoetara, konturatzen geha, horietan ere, gehiengoak gizonak direla, eremu feminizatuan egon arren, gero agintetara gizonak pasatzen dira. Orduan, bada, hori adierazgarri, zerbaiten adierazgarri, eta beraz, nik esango nuke baietz, oztopoak badaudela tartean. Gainera, gizartak emakume zientzialariei buruz duen ikuspegiak ere eragina izango du ondoren emakumeek zientziekin lotutako ikasketak egiteko erabakian, ezta? Bai, noski, izan ere, orain arte oso emakume zientzialari gutxi ezagutu ditugu, esango nuke, eskolan apenas aipatu dizkiguten, edo ezagutu dituen horiek
izan direla, marikuri bat bezalakoa, ez? Punta-puntakoak eta agian, jende askok irudikatu dezakela, emakume horiek ez daukatela zientzia zaratago, ez? Beste bizitza bat edo beste zereginik, ez? Eta pixka bat, aurtengo emakumeak zientzianen leloa, ez? Esango nuke horrekin lotuta joan dela, ez? Izan ere, gure leloa izan da, nolabait, zientzia zaratago bizi, ez? Guk aldarrikatzen dugu eszelentzia bat, baina da, zientzia ona eta bizitzaren arteko oreka hori da eszelentzia, ez? Eta pentsatzen dugu eredu hori askozaz erakargarriagoa dela gizartearentzat, ez? Emakumeentzat, esango nuke gaur egun ere gizon askorentzat edo espero dut hala izatea, ezta? Orokorrean, bestalde, zientzia mundua punta-puntako pertsonentzat omen dela ere dirudi. Baina, azkenean hori da, zuk esan dezuna, erakusten zaizkigunak horiek direlako, baina zientzia taldean egiten den kontua da, ez? Eta, lehen aipatu dudan bezala, talde burua da, gero argazkian agertzen den hori, baina badago zientzilari pilo bat, pertsona normal pilo bat, ez? Egunerokoan baita saiatzen dara bere bizitzarekin zientzia hori kombinatzen, hor taldeetan lanean, ez? Eta ekarpenak eginez, gero ale txiki askorekin, ale handi bat osatzeko, ez? Talde lana da orduan, lehen aipatu duzu, goi-karguetara iristerakoan gehienak gizonezkoak izaten direla eta emakumeek bidea gordinago dutela. Bide horretan, zientzialarien mundu profesionala emakumeak uxatzeko eginda dagoela esango zenuke? Hau da, zailtasunak direla medio emakumeak goi-karguetara iristeko nahia albo batera uzten dutela? Nik esango nuke neurri handi batean baietz. Izan paperan gainean, gaur egun, behintzat, nik Euskal Herriko Unibertsitatean lan egiten dut, orduan hor paperan gainean denak berdinak gehan arren eta ez, eta nik ikusten dut batez ere tradizio handia daukaten tokietan edo zentroetan, ez, zientzia tradizionalki oso jerarkikoa izan dela, ez? Eta egiteko oso modu, esango nuke, maskulinoak edo, ez? Maskulino bezala identifikatzen dian modu horiek izan ditula, ez? Orduan, nik uste dut emakume askok hortik kanpo ikusi dugula gure burua, ez? Eta edo ikusi dutela bere burua, ez? Eta orduan, horrek badaukala eragina handia, gero eskalan kora egin edo ez egin erabakitzeko hortan. Eta baita ere, guk igual kontziente gea zientziaz gain, badagola beste bizitza bat edo batzuk bete behar batzuk etorri daite zaizkigunak eta beste batzuk egin nahi ditugunak, ez? Eta gaur egungo gizonak ere badiren arren, garai bateko gizonak igual bizioak bazituzten buruan, baina beste bete behar horiek ez zuten ardura beste batzun menpe ustea, ez? Orduan, nik uste eragina badutela. Guztia kontuan izan da, zen gomendio emango zenioke zientzia munduan hasi nahi duen emakume bati? Zer gomendio emango nioken, benetan gustoko baldin badu animatzeko, zientzia esango nioke oso kreatiboa dela, divertigarria, ez? Egunero gauza berriak ikastea ederra dela, ez? Eta polita dela. Baita ere, esango nioke, bere bizitza pentsatzeko, ez? Alegia, momentu puntual batean
zure inguruneak eraman zaitzeke beste gauza batzuk hasteaz, baina nik uste dut oreka oso garrantzitsua dela, eta gainera esango nuke argi daukadala, gaur egungo gazteek ere argi daukatela hori, oreka oso garrantzitsua dela, eta zientzia bai, oso gustora, baina beste bizitza bat ere bai, ez? Eta esango nioke hori mantentzeko eta ilusioarekin jarraitzeko eta edukiko dula aukera gustora egoteko eta ekarpen politiak egiteko. Ekimenera bueltan, ekimenaren balorazio oso positiboa egin duzue. Zein da orain aurrera begira dituzuen helburuak? Bueno, esango nuke helburuak direla gure horretan jarraitzen. Egia da, gu aspaldi konturatu gehala, berdintasuna ez dela emakumeon gauza bakarrik, ez? Eta, bueno, azken urteetan ere, ari gala lanean baita bolendresa bilatzen ditugunean, eta emakumeak ikusarazi nahi ditugu, baina gurekin batera, ez, nahi ditugu, gure ikuspuntua partek hartzen duten gizonak ere, ez, lanean, eta, ez, orduan, nik uste guk etorkizunean ere jarraituko dugula orain arte bezala, emakume zientzialariak ikustarazten eta balioan jartzen alde batetik, ez? Eta beste alde batetik jarraituko dugula lanean, nolabait, hala ez den tokietan, ez? Emakumeak toki eroso bat topa dezaten eta gustora egon ahal izateko zientzia eginez, ez? Etorkizuneko ibilbidea baduzue beraz, eskerrik asko Latzarbelaitz gurean emakume zientzialarien egoera ikustaraztearren. Eskerrik asko zuei. Aio. Politika gaietan, Sumarren Espainiako Kongresuko diputatu eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ordezkari Lander Martínez ETB bateko egunon saioan izan da gaur, asteazkenarekin eta bertan baieztatu du bere alderdia ez dela Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundeetan Elkarrekin Podemosekin koalizioan aurkeztuko. Bueno, izan genituen elkarrizketa batzuk, izan ditugu bezala azken hilabeteetan, ez? Baina gehien bat balio izan zuten konstatatzeko, ez, argitzeko, bueno, ez dagoela, guretzat gutxienez, ez dagoela ja bukatzen dela eztabaida hau, bueno, hautagaitzaren inguruan, ez? Pena da, Sumarrek bukatutzat eman izatea prozesua batasunera iristeko gure espazio politikoan. Guk gure eskuan zegoen guztia egin dugu, nik neuk ere atzo bertan alde batera egiteko aukera mahai gainean jarri nuen, baina ez da posible izan. Ez diote entzun nahi izan hiritarrei, Euskadiko ezkerreko hiritarrei, ez ere antolatu direnei guri batasuna eskatzeko, horrela bukatzen da. Pedro Sánchezek adierazi du trafiko eskumena Nafarroaren esku nola utzi aztertuko duela Espainiako gobernuak. Diputatuen Kongresuko kontrolerako saioan eta EH Bilduren galderari erantzunez, atzo bere gobernu bozeramaile Pilar Alegriak esandakoa berretsi du Espainiako gobernuko presidenteak. Auzitegien erabakiak gorabehera emandako hitza bete egingo duela Madrilek alegia. Espainiako Auzitegi Gorenak onartu du Juzil Guardia Zibilen elkarteak aurkeztutako errekurtsoa eta bertan bera utzi du trafiko eskumena Nafarroako gobernuaren esku uzteko Espainiakoak onartu zuen errege dekretua. Argudiatu du ezin dela dekretu bat baliatu Nafarroako foru hobekuntzan jasota ez dagoen eskumen bat emateko eta eskubide historikoen artean ere ez dagoela. Nafarroako gobernuko presidente Maria Txibitek trafiko eskumena bereganatzeko asmoa berretsi du. Porque para este gobierno el autogobierno es una herramienta de construcción y no un elemento de confrontación política y ahora tampoco queremos que sea una confrontación política.
Por eso el mensaje que quiero trasladar hoy al conjunto de la ciudadanía navarra, a los navarros y a las navarras, es que este Gobierno va a articular el mecanismo necesario para seguir adelante con este compromiso unánime en torno a esta competencia. Gorenaren arabera, posible da trafiko eskumena Nafarroako gobernuaren esku geratzen. Eskumen historikoa da, frankismo garaian kendu zigutena. Orain, gehiengoaren borondate politikoz eskumen hau lortu dugunean, Espainiako epaitegi batek eskumen hori gauzatzeko aukera kendu digu. Guardia Zibil elkarte baten ekimenez. Beraz, Nafarroako gobernutik trafiko eskumena berreskuratzeko ahaleginak eginen dituzte. Iazko azaroaren 30ean lehen greba feminista orokorra antolatu ondoren, zaintza eskubide kolektiboaren alde lanean jarraituko duela berretsi du denon bizitzak erdigunean plataforma feminista atzo Bilbon egindako agerraldi jendetsu batean. Ez da izango ordea Euskal Gobernuen alboan. Grebaren biharamunean egindako bilera eskaerak ez du jaso neurriko erantzunik feministen hitzetan. Hala, mobilizatzeko deia egin dute zaintzen krisia agendan mantentzeko, aktibazio soziala sustatzeko eta arduradunak interpelatzeko. Aurrera doa Gernika Palestina Herri Plataformak bultzatutako elkartasun aktiboa kanpaina. Otsailaren 25etik martxoaren 3 elkartasun aktiboaren astea egingo du Gernika Palestinak. Gernika Palestinak elkartasun aktiboaren astea kanpaina aurkeztu du gaurko prentsaurrekoan. Gazako genozidioa salatzeaz gain, eskertu egin dute ELA, LAB, CCO, UGT, Teilas, CGT eta Etzalde sindikatuek emandako babesa. Sabin Ibaizetak Gernika Palestinaren aurrekariak azaldu ditu. Hala nola Donostiako manifestazioa, kontzentrazioak udaletzeen aurrean, Gernikako mosaikoa eta Gernikako mobilizazio desberdinak. Orain, elkartasun aktiboaren astea deitu da. Otsailaren 25etik martxoaren 3 bitartean. Non, kale kantoietan, lantokietan eta ikastetxeetan ekintzara deituak gara. Ezin gara albora begira geratu. Gaurkoan deialdi herritarra deitu da, otsailaren 25etik martxoaren 3 bitartean. Kale kantoietan, lantokietan eta ikastetxeetan egingo den elkartasun aktiboaren astea dela eta. Gazan mundu baten bidez aurrera ematen ari garen proiektu horren inguruan laburpen txiki bat egingo du, jakiteko nora bideratuko dugun bildutako diru hori, ezta? Alde batetik, osasun mentala eta ongizate psikosoziala lantzen ari gara familiekin, alargunekin eta umezurtzekin batez ere. Gazako egoera latza azpimarratu du Jone Bilbaok, eta horretaz gain gaineratu du ere bide judizialetako eta proiektuetarako jarduketek gastu ekonomikoa dakartela, eta horregatik laguntza behar dutela aurre egiteko. Osasun mentala, hezkuntza, bizi ereduak, etxe bizitza, enplegua, zaintza, trantsizio ekosoziala eta eskubide zibil eta politikoak. Horiek dira Ernaik atzo Bilbon aurkeztu zuen liburuxkan jopuntuan jarri dituen aldarrikapen esparruak. Gazteen egoeraren azterketa eta honi aterabidea emateko proposamenak biltzen ditu gazteontzat bizitza duinak Euskal Herrian dokumentuak. Gazteontzat bizitza duinan Euskal Herrian proposamena aurkeztu dugu. Proposamen honen bitartez, Euskal Herrian gazteok modu duin batean bizitzeko norabidea eskaini nahi dugu. Horretarako, azken hilabetetan egoeraren analisi sakona egiten ibili gara, eta egoera iraultzeko hainbat neurri proposatzen ditugu.
Bertan, gazteon bizi baldintza duinak bermatu ahal izateko 8 eremu arakatu ditugu. Etxe bizitza, osasun mentala, hezkuntza, zaintza eta guztien artean aldarrikapen batzuk plazaratu nahi ditugu. Hurrengo hilabetetan proposamena bera herri eta auzoetan zabaltzen ibiliko gara, eskuz esku. Proposamena zabaltzeaz aparte ere, eztabaida bat ireki nahi dugu Euskal Herrian, eta horretarako gogo eta anbizioz ibiliko gara ere. Proposamena webgunean uzten dizuegu irakurgar. Tolosako inauterietako astelehen goizaldean, ertzaintzak egindako oldarraldian ez zuten Bilabonako 16 urteko gaztea soilik zauritu. Beste gazte batek ere salatu du foam jaurtigai baten kolpea hartu izana Tolosan. Ura kontatuta 3 dira. Tolosako inauterietako astelehen goizaldean, ertzaintzak egindako oldarraldian ez zuten Bilabonako 16 urteko gaztea soilik zauritu. Larunbatean Tolosan egindako elkarretaratze batean, begian larri zauritutako gaztearen familiak jakinarazi zuen, beste gazte batek ere hartu zuela jaurtigai baten kolpea oldarraldi berean. Kale berean ura ere 16 urteko gazte bat, ark sudur inguruan hartu zuen kolpea. Bada bi zauritu horiez gainera, bada beste bat. Beraz, ertzaintzaren esku hartzearen ondorioz, 3 zauritu izan ziren behintzat. Taberna batean hasitako istiluei aurre egiteko operazioak kalean bukatu eta gero. 3. zauritu horrek epaitegietan salatu du gertatutakoa, Bilabonako gaztearen familiak bezala. Begian zauri larria duen gaztea gaur izan da ospitalean berriro. Ebakuntza egitera joan baita. Ebakuntza oso ondo atera da medikuek aurreikusi bezala, haren aita Jon Pazosek esan duenez. Edo nola ere, familiak badaki jaurtigaiaren kolpeak ondorioak izango dituela begiaren ikusmenean. Aurrerago jakingo dute zer ondorio utziko dituen, baina onartuta daukate gazteak ez duela lehen bezala ikusiko. Elkarretaratze jendetsu batek indarkeria polizia salatu zuen Tolosan larun batean, eta agintariei gardentasuna eta guztia ezagutaraztea exigitu zieten. Atzo, beste protesta bat egon zen Bilbon. Inigo Kabakaz plazan, ertzaintzaren pilotakada batek Kabakazen heriotza eragin zuen plazan, hain zuzen. Memoria historikoari helduz Oiartzungo Arkale mendian barrakoi berezi bat inauguratu duten, trabajadoren barrakoia. Duela 85 urte, 1959an toki berean eraiki zituzten barrakoien erreplika bat da, gerra ostean erregimen frankistak hona ekarri zituen milaka preso esklaboi gorazarre egin nahi diena. Gotzaldi eta goseak, tabarau egun luzeak, guk baditugu paseak, tra-hila-hila-hila-hilai, tra-la-la-la-la-la-lai. Oiartzunen ziklo bat itxi berri dute 1939-tik 1942 arte hemen Oiartzungo Arkale barrakoian egon ziren trabajadoriak omen dituzte eta ekitaldi xumea egin diete senidei. Katin txiki bezala urte desente daramagu trabajadorean gaia jorratzen. Eta gaur esplikatu duguna zer den trabajadorea, zer zen trabajadorea, ez? Azken finean esklabu lanak egitera behartu zituzten errepublikarrek izan ziren. 1939an gerra amaitutzat eman zutenean, frankistek egin zutena da esparru hauek sortu, gune honetara ekarri zituzten errepublikar preso pilo bat gatibu lanak egiteko, ez? Orduan hainbat eta hainbat eskubide bortxatu zizkieten sistematikoki egunero. Eta zertan, adibidez, goseak, gaixotasunak, aterperi gabe, errepideak egiten hasi ziren hemen Oiartzunen kasu honetan lanbarren gurutzeko tramo honetan ezerrik gabe, ez aterpe bat lo egiteko, arroka tartean, ibili ziren lotan, hori da jaso ditugun testigantzan arabera. Lan ikaragarria egin zuten, batez ere Oarsoaldean errepideak iten ibili zen, bino badakigu mehatzetan ere lanetan ibili ziela, bunkerrak iten, zubilak iten, Oarsoaldean, guztira 12.500 trabajadore inguru aritu zen, Oiartzunen laurdena, 3.000 inguru. Oiartzunen 3.000 hauek 3 kanpamentutan bereiztu zituzten, bat, bi gurutzen, hemen dakago Arkale, eta bestia, zako pikoketako bidian dakagun Babilonia. Eta Bergoien auzoan dakago ere, beste kanpamendua eraiki zutena, Aritxulegi. Bada trabajadore horietako 8 fusilatu zituzten batek iparraldera ihes egin zuelako. Eta horien omenez Arkaleko barrakoia inauguratu dute Katxintxikik eta udalak. 1940an, otsailaren 12an, izan zirela eraiak.
Felipe de Ledesma Cano, Manuel Bauces Sola, Antonio López de Dios, Mariano Calvo Herrador, Francisco Murillo Dávila, José Sánchez Molero, José Sirera Inza eta Antonio López Fernández. Fusilatutako trabajadore preso republikar horietako baten senidekin harremanetan jartzeko aukera izan dute, eta Bartzelonatik Oiartzunera etorri dira bilobak. Queremos que se sepa la verdad de una vez, que salga a la luz y que todas esas fosas que están tapadas salgan a la luz y se acabe este silencio y esta oscuridad y tanto dolor acumulado que se ha quedado ahí enquistado y ahí estamos todos nosotros con este sufrimiento. Testuinguru honetan Oiartzungo udalak Katxintxiki elkartaren lana eskertu nahi izan du. Iruditzen zait egiten du lan handi bat, gizartera begira, jendeari begira, oroimen historikoa berreskuratzeko, eta gaur, zindet aipatu gabe utzi egiten dula lan bat personei begirakoa, eta duela 3-4 hilabete Pepi Berasategik bere aita den ezurrak topatu zituen bezala, gaur Manuel Balcelsen ilobek jakin duten nun hiltzen beraien aitona. Orduan, iruditzen zait oso polita dela jendeari oroar, jendarteari egiten dioten ekarpena, baina ze hunkigarria den familia haueri egiten zaiena. Nolabait laguntzen zaielako beraien mina izten eta beraien oroimen hori izten eta ezinbesteko lan bat iruditzen zait eta oso eskertuta gaude udaletik. Antonio López. Eta horregatik da garrantzitsua horrelako guneak sortzea, memoria puskak azaleratzea eta hitzez adieraztea zaila egiten zaigun hori gutxienez olako lekuekin arimuturrak eskaintzea ikertu nahi duenak edo jakin nahi duenak bere bidea egin dezan. Ekonomian, Nafarroak azkeneko 4 hamarkadetan egindako lan sindikala defendatu du. Are gehiago, azken egunetan egin diren mobilizazioak arrakastatsuak izan direla baieztatu du sindikatuak. Nafarroak 4 hamarkadetako ibilbidea goraipatu nahi izan du lehen sektorearen alde egin duen sindikatuak. Azken biltzarrean, nekazarien eskulelopean, erronka nagusi bezala lurra benetako nekazariek lantzea eta nekazaritzaren uberizazioa, hau da, lurraren monopolioari aurregitea finkatu zuten. Gailarri hau izan da nekazarien erakundeek landa garapenerako departamentuari hilaren 9an helarazi zioten kontu nagusietako bat 15 aldarrikapenez osatutako dokumentu batean. Mobilizatzen ari diren nekazarien eskaera gehienak biltzen ditu dokumentu honek. Mobilizazio horiek parte hartzeari begira arrakastatsuak izan dira. Enek 2030 agendaren helburuarekin bat egiten dute, baina jarritako epeak ezartzea ezinezkoa ikusten dute. Epeen luzapenaren balorazioa eskatzen dute. Patxiko Irisarrik epe horiek errealitatetik urrun daudela dio. Zoritxarrez, horrelako hainbat plan sektorearen errealitatetik urrun egiten dira maiz, eta bide hori jorratzeko behar adina laguntzarik ere ez dagoela esan beharra dago. Erronka, plan eta helburu horiek guztiek burokrazia izugarri handitzea dakarte. Nekazari zein abeltzainen egunerokoa. Gure ustez, nekazarien eta erakundeen arteko harremanak erraztu eta papereko bete beharrak gutxitu egin behar dira. Eta hala jakinarazi diegu landa garapeneko departamentuari eta ministerioari. Eskaerak Europako Parlamentuak berrituko duen hauteskunde aurreko garai batean kokatzen dira. Beraz, indar politikoari lehen sektorearen etorkizuna bermatzeko bere egin ditzaten dei egiten diete. Azkenik, sindikatu gisa, Nafarroa tresna baliagarria dela argi utzi nahi izan dute. Ekintza sindikalekin jarraikin Nafarroan eskola jantokietako langileak greban daude astelehenetik. Adi. Eskola jantokietako langileek elkarretaratzea deitu dute Nafarroko Hezkuntza Departamentuaren aurrean lanaldi murrizketak eta kaleratzeak salatzeko.
Astelenetik daramate greban eta gutxieneko zerbitzuetan daude. Zerbitzuak eta lanbaldintzak okerrera egiteko arriskua dagoenez egoera salatu nahi izan dute. Lanaldi txikiak dituen eta feminizatuta dagoen sektorea da jantokietakoa. Gaur, 3. eguna da zerbitzu minimoetan daudela greba dela eta, bai Zizurreko ikastetxetan, bai Patxilarrainzar eta Bernat Etxepare zentroetan, gaur gehitu direnak. Jaurdunaldi jarraituaren prozesuarekin, urteak daramatzate ikusezinak eta baztertuak izaten prozesu honetan, familien eta irakasleen esku utziz ikastetxearen etorkizuna eta haien aukeratzea. Langileek salatzen dutenez, botoak emateko ez dute aukerarik eta bai zerbitzu minimoak betetzeko. Beste behin ere, hezkuntza komunitatetik kanpo gelditu direla gehitu dute. Itziar Lukanbio jantokietako langileen ordezkariak argi utzi du. Jornada kontinuatu kristo eragina bai gure lanaldietan eta bai jantokian. Orduan beti esaten dugu hau ezin dela, gainera murrizten dute jantokia, eta orduan gara beti esaten dugu beste modu batez egin behar dutela gauza hauek. Gaur daramagu aste osoa greban gai honekin, eta gaur etorri gara ona hezkuntza departamentuan, eta hemen gaude konzentratuak zerbitzu minimoak. Beti esaten dugu gu garela hezkuntzaren barne, eta haiek usten gaitu kanpo, eta zerbitzu minimoak greba erabakitzean jarri dituzte zerbitzu minimoak, eta izan dira oso altuak. Momentuz, greba aste hau iraungo duen arren, ez dute baztertzen borrokan jarraitzea. Lanaldi duinak guztiondako eskola publikoa, kalitatezkoa eta inklusiboa lortu arte. Nazioartean badago aipatzeko berririk, Suitzak ez dio García Castellón epaiari eskatutako informazioa eman ikerketak kutsu politikoa duelakoan. Kiroletan, Euskotren Women Winter Series txapelketaren 2. edizioa dugu albiste. Kulturan etorkizuneko ekitaldiei erreparatuz, Korterrazaren 15. edizioa dugu albiste. Adi. Izango dute ikusleek,